Bueno, egunon, gaur gurean einaut Izagirre geografo eta glaziologoa dugu, datorren asteazkenean otsailaren batean arratsaldeko 7:00 berak parte hartu zuen espedizio bat edo bateko esperientzia jasotzen duen dokumentala aurkeztera etorriko da Donostira. Esan bezala asteazkenean otsailaren batean izango da Victoria Eugenia Antzokiko Sala Klubean arratsaldeko 7:00. Einaut bertan izango dugu. Xehetasun guztiak ematen espedizioari buruz, eta baita ere, Into the Ice dokumentalaren, proiekzioa ere ikusteko aukera izango dugu. Dokumental horrek, jasotzen du 2022ko martxoa eta apirila artean, Patagonia aldean, Txile aldean, Einautek berak eta beste hainbat ikerlarik eta, abenturazaleek, esango genuke, zuten espedizioa, esplorazio espedizioa. Ongi etorri Einaut eta eskerrik asko gurekin izateagatik gaurkoan. Egunon da eskerrik asko zuei. Hasteko, spoilerrek ez dugu ingo, baina azaletik bada ere azaldu iguzu zer kontatzen duen, Into the Ice dokumentalak. Azkenean Into the Ice nolabait ingelesez mandako izen bada, Euskeraz izotzerantz izango zen hori, eta izen hori eman genion 2022an joan zen urtean egindako espedizio eta proiektu handi bati, Nolabait, geneukan Darwin mendikateara itzultzeko gogoa eta asmoa, eta izotzerantz bi zentzutan, Batetik izotzaren gainera igo eta bertan dagoen esplorazio geografikoa egiteko asmota, baina baita ere izotzak ematen digun informazio zientifikoa jasotzeko asmodan, Batetik, esplorazio geografikoa, eskalada eta abentura lotzen ditun proiektu bat, baina baita ere, ikerketa zientifikoa eta kasu honetan glaziarrei lotutako ikerketa batzen ditun proiektu bat osatu genuen, 2022an hasi zena, eta 2022ko martxo eta apirila bitartean egin genduen espedizioa, Pelikula kontatzen duena azkenean espedizioaren historioa, Espedizioan gertatu zana, zertan egitu ginen. Trailerra ikusi dugu, ikusten ari gara orain atzetikan, irudi ikusgarriak bildu dituzue. Esperientzia ederra izango zen zuentzat, baina zeintzuk izan dira ekarri dituzuen ondorioak edo ze emaitza ekarri dituzue bertatik? Hego Amerikako 3. izotz eremu handienean izan gera, edo izan ginen, Patagoniako izotz eremu handiena ostean 3. handiena dana eta Antartikatik gertuen gelditzen dana, Eta badalako eremu gako bat, handeetan gertatzen dian prozesuak eta Antartikan gertatzen hasi dianak eta batez ere hurrengo mende hontan edo mende honen erdialdetik aurrera gertatu daitezkeen prozesuak ulertzeko nahiko gune gakoetako bat, Bai ikusten duguna da, Patagoniako glaziarrak munduan balantze masa edo masa balantze negatiboena daukaten glaziarra diala. Honek esan nahi du, beraien osasuna ez dela bat ere egokia edo ez daudela gaur egungo baldintza klimatikoekin orekan, Hortaz, atzera egiten nahi dira, nahiko modu handi batean eta batez ere glaziar aurrealdeen atzera egitea munduan neurtu dian handienetakoak bai Patagonian, zein Alaskan edo baita ere adibidez azken urteetan Groenlandiako periferian aztertzen nahi dianekin bat datoz. Baina, karo, aurrealdeetan gertatzen dena badakigun bezala, falta zaiguna zan nolabait goi aldean, elurra erortzen den eremuan zer gertatzen den jakitea, Eta hortarako izan gera, 1500-2000 metro inguruko, nolabait, pilaketa eremuetan, glaziarrek elurra pilatzen duten eremuetan, elur laginak hartzen, bertan elurra nola erortzen den, nondik datorren, ze prezipitazio mota erortzen den, eta batez ere, gaur egungo klima aldaketaren kontestuan, zein sentsibilitate edo zein sentikortasun daukaten neurtzen, Hortarako elur lagin horiek gero laborategira bidali ditugu, bai Txilen gelditu dian lagin batzukin, zein beste batzuk hona etorri dianak, eta pixkanakagoaz analizi kimikoen bitartez, halako patroi batzuk eta ikusten, batez ere baldintza klimatikoak edo esan dezagun temperaturak igotzen dihoazen nenean, bertako glaziarren goi eremuak ere nahiko zaurgarri gelditzen nahi diala, Hortaz, pilatzen den elurra ez da guztiz transformatzen, urtzera ere iristen da, kota altuetan, 1500-1400 metrotan, zarrak erakusten duena da, elur fusioa edo elur urtzea ere altueran ematen nahi dela,
Etorkizuna begira zer, kontuan hartuko genu klima aldaketaren proiekzioa, ez? Kasu askotan gazen isurketarekin lotuta dagona, eta segun eta ze aldetara jotzen duguna, ez? Nolabait agresiboena izan daitekeen klima aldaketa batetara, edo mitigatuago, edo nolabait motelduago dagoen klima aldaketa batetara, hor ikusten duguna da, izotzeremu hau bai dagoela nahiko gune sentikor batian. Gainera itsasoz inguratuta dagoen izotzeremu bat dalako. Eta, pixka gaudena da, kontestuan jartzen, hori, iparraldean ja ematen hasi dian prozesu horiek, Patagoniako izotzeremu horietan, pixkanaka nola egoraka ere hasi dian etortzen, ez? Laborategi erraldoi bat bezala da, ez? Ura. Laborategi urrun eta nolabait oso oraindik ikutu gabe dagona, ez? Natura modu basatian ikus daiteken eremu bat, giza eragina apenas ikus daiteken eremu bat, hori ere saiatu gara pixka terkatzen, ez? Gizakiok zer eragin izan dezakegun, adibidez, gure industria guneetan igortzen ditugun aerosolekin edo hauts arrastoekin, kasu askotan erderaz ollin izen hartzen duen black carbon hori, egun hauetara ere iristen ari dan, edo ez, kasu askotan, glaziarretara erortzen danean alako ilunagoa dan hauts partikulak erortzen bazaizkigu, horre sortzen duna da, berez txuria dan elur geruza bat iluntzea, eta iluntza horre sortzen duna energia gehiago xurgatzea, eta hortaz urtze prozesu ere areagotzea. Orduan, horre egondia horri lotutako hainbat ikerketa ere, pixkat hori esan detenagatik, ez? Laborategi nahiko pristino edo nahiko ikutu gabea dalako oraindik, eta gainera horlako gako hortan edo gune zentral hortan dagolako, bai Patagonia eta Antartikaren artean. Itzordua orduan, datorren asteazkenean daukagu, otsailaren batean, arratsaldeko 7:00 Donostian, Victoria Eugenia Antzokiko Sala Kluben, gonbidapena igorri da gure ikusle guztiei, eta zuri eskerrik asko, Eñaut, gurekin izateagatik, eta asteazkenean ikusiko gara. Hori da, laster arte, eta antzi izango naiz, pozik gainera.